Kaixo, arratzaldean, ongitu hori denoi. Gaurko osoko bilkurako lehendabiziko aztergaia alkatetza dekretuen kontrola. Ez baduna gaizki, hainbat gunetan, ingurune naturaletan, hemen degradazioa zitziten duenean baita ere da, esaltzen duen ez da, degradatuak berreskuratu eta begiratzeko azpiegitura berdeak eta bizigintzi hobetzeko proiektuak jarduketa osatzeko diru laguntzaren oinarria gautzen dira, 2023ko deialdia. Eta gartzesun armameneko landare diaren egungo egoera ikusita, nabarmen hobetu daiteke, Euskal Kostaldeko Geoparkeak landare inbaditzaileak desagertarazteko eta bertako espeziekin landatzeko lehen esku hartzearen ondoren. Inguruko landare egoera ekologikoa gehiago hobetzeko proiektu aztertu da, proiektu hori handi batean biotopo garestro zentzia arduratzen den Gipuzkoako Foru Aldundiko teknikariak egin duena. Eta horren arabera erospenak izan zen. Normalak izan ez dira privatuak eta publikoak? Zer urretan da, oain txerretan ez dakitziazki, baina pentsatzen dut, aldundiko lurak dira. Hori da, depuradora egin bara, armamendiz bazen ez. Beste da, ez. Bigarren aztergaia, Bialaino enpresa kudeatutako 2023ko trafiko isuri buruzko alkate dekretuen kontrola. Bada ekarpenik? Hirugarren aztergaia, onartzea badagokio bake epailearen izendapena. Kasu honetan, deialdia egintzan, pertsona bakarra aurkeztu zen, ordezko horik ez, hortaz onartuko genuke bakarrikan titularra, eta horixe, horregantzean pentsatzen den ere agian ordezko hori osatzeko deialdia egin beharko da, hortaz horregantzean ere gai hau berriro ere karri beharko dugula, baina berez epailea edukiko duke. Baina ez da legua. Lege da. Hori da. Oskatu dugu. Aldeko oskak? Hau batez. Laugarren aztergaia, onartzea badagokio 2008ko eta 2022ko lan eskaintza publikoen aldaketa. Aritz, zure gaitzak. Bai, barne regimentero batzordean eta baita negoziazio gaian sindikatuekin gai hau jorratu gendu. Eta pixka bat azaltzearen 2008ko azaroan 2008ko urteko enplegu publikoen eskaintza onartu genuen eta bertan hiru postu atera genituen, diru-hiltzailearena, brigada buruarena eta udaltzain buruarena. Gero bestalde, abenduan, 2022ko abenduan, atera genituen kirol eta gazteri teknikariarena eta zerbitzua nintzetako langilearena. Pixka bat, udal lanpostuen egoera aintzat hartuta eta gero egon Jose Luisek hobeto azalduko ditu beste kontu batzuk aintzat hartuta, proposatu gendu diru-hiltzailean lanpostua betetzeko prozesua atzeratzea eta zerbitzu anitzetako langileena betetzeko prozesua aurreratzea. Izango zara, 2020an onartu genuen zergabiltzailearena 2022
22an sartzea, eta 2022an onartu genuna 20an sartzea. Horrek ze suposatzen du, 2023ko azaroan amaierarako, eginak egon beharko zela, brigada buruaren lanpostuan lan eskaintzea, eta eginak, eta baita ere zerbitzuan izteko langilearena. Eta horrela, 2020an aurkeztu onartu genituen lanpostuen eskaintza publiko hori, 3 beteko ziren, orain dela gutxi bete da udatzen buruarena, eta beste biak izango dira 2023ko erronka. Eta hori izango zen gaur onartzea plenoan, eta Aritzek esan dauen gai, antolaketa kontua eta brigada egonkortzea ikusten dela garrantzitsua gero dago beste puntua, hautaketa epaimaietan kide guztiak eduki behar dute titulazio eskatzen den titulazio maila bera edo altoa. Eta epaimaietan bakarrik aldia egon langile finkoak, karrerako funtzionarioak edo lan kontatzupekoak baino finkoak. Momentu honetan, udal honetan, daukago diru biltzailean eskatzen zaion gradua jende nahiko epaimaia osatzeko. Eta administrazio guztiak gaude sartu eta egonkortze prozesutan, beste administrazioko jendia etortzeko zailtasunak ikusten die. Orduen, hobe da diru biltzaileen lanpostua 2025erako epe horrekin egiteaz, ordurako gure egonkortze prozesutik narradu bai abitzen jende gehiagokuko dugu eta beste administrazioko jende libreago gongo da egin kosatzeko. Azken ginean, muskulo falta pixka bat behar da. Oso da, behin esan da ez baldin badago ekarpenik bozkatuko dugu. Aldeko bozkak, hau batez. Bosgarren aztergaia, onartzea alaba dagokio Debakuruaneko 2022ko lehendabiziko kreditua eta zira zure dira. Asteartean ogasuneko batzordean bidatu genuen, proiektu aldaketa partida batzuk aurrekontuak egiteakoan aurre ikusi zian. Simon Berasaluze plazako lokal horiek berritzeko egiteko obra egitea. Osioko sarreran ere diru gehiago beharko zala eta horrere kantia jarri, eta Hondartzako lokalan obra egitekoa ere aipatu zian, gero daude beste batzuk pixkat eguneratu egin dianak, adibidez Sorosleen partida pixkat ikusita soldate egokitzatenak eta bat, azpiegitera lokairua ere bai, eta gero historia horreko baialan ere faltaban zati bat. Orduan, kreditu aldaketa honetan guztira kopurua bai dela 799.000 eurokoa, eta horiek finantzatzeko erabilitako baliabideak esango litzake batetik partida bere sartuan Luzarroko patioa 60.000 euro, haur hezkuntzako patioan berritzeko, baina Eusko Jaurlaritzatik 50.000 euroko diru laguntza jasoko litzake, eta historia horreko baiaran ere itxaspeneko diru laguntza 55.000 eurokoa jasoko litzake baita. Antxortegitikan baliatu beharko litzateken diru kopurua izango litzake 652.000 eurokoa. Era muy sorpresa porque nos votamos ni creo que fue por unanimidad comunitaria, que por unanimidad, ni votamos ni yo hice una serie de críticas y me ha sorprendido que se tomó por unanimidad en la prueba. Por 15 unidades. Bueno, yo lo había estimado.
Tampoco votación, sí, no hubo votación. Ni esan nuan keja batzuk, eta, bueno, pero justifikatuko du, baina esaten nuan lehenengo zala oso fotoa eta ez lehenengoa irakurri dena, eta lehenengoa justifikazio bezala, ere bai kejatu nuan zerraiki nola zan aurrekontuak, bai inarala oso zorroz, han esan esaten eta zeinan oso zorroz, zerraiki hilero aldatzea dela oso izango ere egiteko aurrekontuan oso potenteak eta ere ikusten duan nola egiten duena oain presenta hori du, nahi nala hilabete bat, hori hilabete presupuesto aurrekontu bat eta stok hilabetean horrelago kantiadean, eta keja horiek ez da dira zauten eta gero ikusten dut unanimia eta zaren dut unanimia. Esan duan gero guk bilera eta gu edo eta ingo dut da esateko sorpresa bezala, gero justifikatu dugu gero. Bueno, nosotros también, incidiendo un poco en lo mismo, nos ha llegado sorpresa porque un presupuesto que se ha aprobado hace 2 meses, que sufre ese tipo de ajustes, pues cuando menos te pilla descolocado, ¿no? Entonces, en ese sentido no vamos a hablar que no, porque sabemos que hay partidas que están previstas en ese presupuesto. Nosotros no aprobamos ese presupuesto porque creemos que son importantes y hay que llevarlas a cabo, pero creemos que hay otra serie de cálculos de bulto que no se pueden admitir, pero que hay que hilar más fino y ser más previsor y más exhaustivo en el cálculo de esas cuentas. Entonces, nosotros en principio lo vamos a abstener. Bueno, un poco por hacer referencia a esta modificación y antes de dar nuestro voto, pues hacer una serie de apreciaciones respecto al importe de la modificación propuesta y su contenido. Bueno, el 16 de febrero de este año fueron aprobados en el Pleno los presupuestos de 2023 después de un acuerdo entre H. Bildu y Diego Remacha, donde uno de los puntos era la necesidad de la reducción de costes de personal. En el Pleno de hoy se presenta la modificación de decretos por un importe muy significativo, 782.419 euros, donde figura una serie de partidas con diferentes características. En unos casos son conceptos que figuran en la memoria, en no de presupuesto como se debe incluir. En otros se refieren a partidas nuevas que no se ven incluidos, no muy importantes. Y por último, a unas muy significativas que se corresponden con ampliaciones del presupuesto ya aprobado. Una de las más importantes es la del proyecto de organización de Osío, donde el coste total es de orden de 500.000 euros, incluidos las compras. En este caso, consideramos que se ha ido desarrollando el proyecto sin un presupuesto establecido y ha sido al final cuando ha habido que cumplir una modificación de créditos por importe de 248.000 euros para poder hacer frente al coste definitivo. Y aunque consideremos que habiendo mejorado el acceso a dicha zona, pensamos que dada la cifra tan importante de inversión debería haber sido más gratificante en los grupos políticos. Somos conscientes que el día a día va marcando las necesidades de inversión y gasto del ayuntamiento, pero nos afirmamos que tenemos que trabajar mucho más los presupuestos y ser más rigurosos para evitar un importe tan alto de modificaciones, que parece que invalidan el presupuesto inicial. Como ya trasladamos en el año anterior, tenemos la sensación de que muchas partidas ya vienen determinadas, incluso gastadas, sin haber sido debatidas por la comisión correspondiente. A nuestro entender, y en este caso en mi opinión personal, esta forma de trabajar de que la Comisión de Hacienda no ejerza con su función, prácticamente se dé visto bueno sobre las partidas ya decididas y se dedica a confirmar el pago. Yo creo que esta comisión debe asesorar sobre las peticiones recibidas, trasladar su opinión sobre la idoneidad de cuáles aceptar en caso de que la situación financiera lo requiera, tal y como va a suceder a partir de ahora. No como está haciendo en estos momentos, que la mayoría de las modificaciones que se presentan, pues se deciden y se proponen ese acuerdo. Por último, señalar que en función del presupuesto aprobado y las modificaciones de créditos presentadas, el remanente queda reducido de forma considerable y no deja margen de maniobra para futuras inversiones, lo que conlleva que de cara a 2024 nos tengamos que plantear una reducción de costes importante o un incremento de ingresos y impuestos, si queremos tener posibilidades de inversión. Y por último, recordar que una de las opciones que tenemos es, que hemos comentado una vez, acelerar la Millana para conseguir los aprovechamientos de derechos que tenemos. Y por todo lo anterior, pues como he dicho yo, pues nuestro voto no puede ser favorable. Bueno, egia esan dut, de unanimidad normalian beti jartzen da, batzordean bertan ez bada kontrakorik esaten da, batzordean
kontra bozkatu da baldin baduzu, logikoena da, batzordean esatea ez gaude ados honekin, eta horrelakorik ez da egon batzordean. Orduan, hori batetik. Eta besteetan ere elkarrean dekretu aldaketa normalian beti jartzen du. Plantilla hori normalian kontrakorik ez badago por unanimidad beti jartzen du, ez da justu irizpen honetan konkretuki horrela jarri dutela kontu hartzaileetako udalaginek, orduan. Hori batetik. Gero bestetik, egisa partida ondizionaria la Simon Berasaluzekoa aurre ikusi genuela aurrekontuak landu zianean, eta bestia osiokoa. Eta osiokoa egisa hasiera baten aurre ikusi izan asfaltatze modua edo sinpleagoa zen, baina gero txukunago gelditzeko, hor bai aurrekontua igo dela. Baina aurre ikusita zegoen berez, hasierako baino gehiago izango zela, eta egisa hasieran partida osoa edo lehenengoan kreditu aldaketaren kopuru osoa ez genuela aurre ikusi, baina azkenean txukunago geldituko dan esperantzan hori da proposatzen duguna, baina batzordean ezan aipatu horrekin ados eitzen duten. Eta gero gainentzekoak dira, esan duten bezala, bai Soroslena, azpiegitura lokailua, historiarreko bailara, udakirola batzuk dira, justu batzuk euskaltegikoa ere, talde bat gehiago aurre ikusi dalako azkenean aurten deban, eta aparte uneko desentiego dalako kuota, hor ere diru desentiego batzen da. Eta hoxe. Eta bueno, ados nago, hori edo ingresuak igotzen dira, ze gastuak ikusi ego azkeneko urte honetan pila bat igo dirala, eta datorren urteko aurrekontuen lanketarako hori aurre ikusi markoa. Edo gastuak itxi edo ingresuak igo. Zerbait dira, Ni esaten dut, ni ez noan esan ezetz, ez da akortuan ez nago. Ni esan noan, gure kezkak zen dira, eta hori da noan gara. Eta gure kezketan oso normal esaten dut, zerrekin nik uste noan, punto eta horren esan noan, oso dirua, asko dirua zor zala, eta zuzenean nagoz nire, hain aproba dugu, eta inguan nire kezkago, nire dudak atraba duzuri. Baina ez noan esan zer joan noan, zerretik esan noan, dakagu bilera gero, hau bazlaratzeko. Baina horretik esan, baina ez esan zekarro zaiti. Benetan atxo bilera egiten genuan esan zeren, zi jasarroa, ez podeko unanimida horretik esan dekaratzeko. Horra azkenean da, ulertzen dezuek hori behiratu behar izana, baina aurrekontutan berdina pasatu zen. Lanketa egiten dut eman gura, kasu honetan ez da lanketa egiten eman gura, baina batzordean kontrakotasunik esaten ez badezu, arrarua da gero plenoa ez esko bozka batekin etortzia hori hitz ezait baso. Simplemente, porque mejor la dinámica, lo que no se puede hacer es elevar un dictamen con una supuesta unanimidad cuando no ha habido votación. Igual nos tenemos que acostumbrar a hacer una votación, recoger los resultados y así no se siente engañado ni hay malas interpretaciones ni tenemos ningún malentendido. Creo que es muy simple. Pero bueno, yo estuvo miren en la comisión y desde luego hemos estado hablando de lo que se trató y también tenemos la sensación de que ahí no se había decidido nada. Entonces por eso también nos choca igual que a Pedro que se ponga que es con la unanimidad de los que estábamos ahí cuando nosotros no lo hemos así. Como punto de mejora. Jasota geratzen da, oso kamina hona dalako, eta gauza txiki bat iruditu alduna prozedurazkoa dalako, larrietara eta benetako kontrakotasunetara eraman gaitzak egonako gauza batek zehatuko bera horretan fintzen. Ena da, guaina gintaldia nahi, betetzea horrela, bizitza horrela. Boskatuko edo. Aldeko boskak, aurkako boskak, abstentzioak. Hortaz, onartuta geratzen da, aldeko sei boskarekin eta 7 abstentzioekin.
Zigarren aztergaia onartzea hala dagokio 2023ko ordenantza fiskalen aldaketa. Bueno, gai hau ere batzordean, ogasuneko batzordean ikusi genuen, eta aldaketak ez dira gizasanetan esanguratsuak, dira pixkat, batzuk aldunditik zehatutako oso automatiko laguste txiki batzuk, plusbalio kasuan, gero fotokopien proposamena entzuten ere urteiko langileek, eta hori ere gehitzia. Hirigintzan adibidez bai, lehen espediente segregazioan azabana, repartzelazioan aldaketa txiki bat hor, baina gehiago esanak kontzeptuan aldetik, eta gero tasa hori ere pixkatu eguneratzea. Hilerrian ere gehitzia, batez ere kontan hartu, eta baitziatu hilerrian eta panteoietan errautxak eta ehorzteko, beste tasa bat faltazan, eta gero egin ditugu pixkat ondartzako zerbitzutako zea batzuk gehitu eta kiroldegikoak. Baina esan ez dira esanguratsuak gehiago da, udagaraia datorren ez eta horregunerak eta txiki bat dira. Ekarpenik. Hortaz bozkatu ingo dugu, aldeko bozkak. Hau batez. Zazpigarren aztergaia onartzea hala badagokio Ogasun eta Finantza Departamentuaren eta Gipuzkoako Lurralde Historikoko udalen arteko esparrutzailea. Hau ere Ogasunean behitu genuen, azkenean da hitzarmen bat aldundiak egiten dena, Lurraldeko udal guztietan onartuko dena, eta da batez ere egunerokotasuneko lanian informazio trukaketa bat pixkat errezteko asmoz egingo den hitzarmen bat, baina arte bestela lan batzu izate zerbitzutatik eta pixkat ataskaritezia korban da, informazio trukaketa jarrako hitzarmen bat. Ez badago ekarpenik bozkatu dugu. Aldeko bozkak. Hau batez. Zortzigarren aztergaia onartzea hala badagokio Kasakanpoko guneko emakina. Gipuzkoako itsaser zerbitzu probintziala jarritako baldintzak. Prozedura hau ere Kasakanpoko lurrak debakualak kudeatzea aldera, kontuan eukin behar dira, daudela portu zuzendaritza, kostaz, Mutrikuko udalerriko lurra direla, eta orduan Mutrikuko udalak bere osoko bilkuratik pasazu onarpen hori, beste baldintza guztiekin kostaz eta puerto jarritakoak, eta inguri dagokigu hori berreztera jasotzeko. Hortaz hori xizera ditzake. Ez badago ekarpenik bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Dago batez. Bederatzigarren aztergaia eskaileta galderak. Badago eskaileta galderarik. Eskaileta galderak, kalentario vamos a seguir de aquí a final de la legislatura. Si tenéis calendario más o menos. EAJ-ko galderak. Traslado al cementerio, queríamos saber simplemente información del programa que en su día se redactó a nivel de permisos, los informes de sanidad, la clausura del anterior, a ver si estamos siguiendo bien esas pautas, porque no tenemos una información clara, se queda ahí algunos retrasos, entonces
egutegiari buruz, zehazki ez daukagu, pentsatzen dut datorren hilabetean osoko bilkura unteko dugula. Maiatzean, hauteskundea datozela eta kanpaina maiatzaren aplikako gaboko amaretan azten da. Orduan, hori ikusiko genduke, dago aprileko osoko bilkurako akta onartzea dola, olako zerbait, bagian ezoiko bat egin genezake maiatza hasiera herrialde parte hortan, baina, jarduna jaitsiten dela eta jardun administratibo soila mantentzen dela, hartutako erabakiekin, kasu honetan kreditu aldaketa onartu darakin, partida horiek bideratu, egin beharreko lanak, eta saiatzen ari gerana da, kontu guztiak bideratuta ustea, udako zerbitzuei dagokienak, aurrerantzean gobernu lanetan dagoen taldearentzat, bideratuta egon dadin. Hortaz, zehaztapenak igual behanduko ditugu esaten duara, baina berez, eukiko nuke beste osoko bilkura arrunt bat, eta agian ezoiko bat maiatzean, baina akta onartzeko edo gano zerbait. Eta apirilean batzordeak, benetan baldin bada ere berri emateko edo agintaldia izte aldera. Horreko egintza batzorde mistoak egin genuen bezala. Likidazioa. Trasladoaz, orain buru zerra dituko nintzen eta buruan ez daukadana, baina, orain da uda pasata, udazkenean hori bertzea, instalatu dira, gintzen komentatu genuen ez egin lan batzordein, bakarrikan kolumbario, familientzako hori ikusizien kolumbario horiek instalatzea fantasalako erosin prozedurazteko. Orduan behin instalatuta, baldintzalik ekiko dituzke, eta baina bakarrikan izango zen, prozedura bintzea, ze dauden aukerekin eta bar. Baina hori, eskatuko diote teknikariari egutegiaren eta jarraitu beharreko pausuen berri batean. Eta azkenik, karpena, Elizburuko etxebizitzak tasatu idagokienean, behin betiko zerrendak argitaratuko dira astelehenean, ondo bidean. Hortaz, behin betiko zerrendak argitaratuta, aurrekoan egintzan bezala, Grupo Ibarrek informazioa emango du, etxe bizitza horien ezaguarrien inguruan, ondoren zozketa hortan sartzen dian aukeratuan. Zerrendako pertsona guzti horiek jakiteko, haien preferentzia nola barkatuak egin duten aukeraketaren arabera, baina pixat ze pro eta kontra, pixat etxenak edo bera bere aukeraketa egiteko. Eta horren baitan, prozedura kontuazioan zala, zozketaren data. Nik bintzat uste dut gardentasunagatik hobeto bada zozketa hauteskunde ostean egitea. Izan ere, datorren astetikan aurrera, ulertzen da proiektuen berri ematea edo gobernuaren jardunaren nolabaiteko publizitatea edo onura ekar dezakenean, nahiz eta ondo ikusiko bagendu, lehenago ere eginako gendu prozedura arrunt gisa. Baina ikusita hauteskunde kanpaina gaudela eta dana naztu iten dela gehiago, iruditzen zartxukunera dara zerrendak behin betikoak egongo dira, badakite nortzuk hartuko duten parte, prestatzen dugu, Grupo Ibarrek ematen di informazioa zerrendako pertsona guzti horiei, eta hauteskunde ostean, erten da kate berrixak, degituko du zozketa, igual zozketa akordata bai finkatu dezakegula bai azkaritzarekin eta bar, baina hori, udal gobernu berriak zozketa egitea da bere proposamena. Erabakia guri dagokigu, baina artikatu nahi du. Iruditzea zuzenena da, eskatuko nuke zuen iritzia jasotzea, ondo iruditzea zaizuen, edo zer iruditzea zaizuen. Ondo zerraki azkenean da biena edo, baina mundu hori izatu dugu presak, nago kontra izikoak esak. Eta mundu ez daude hor, igual nahi zuen lehenko egitea,
zuela, hor hasiko dugu, eta jakinaraziko dugu data noiz den, eta modu argotean, bale? Ba, mila esker, hemen beste esan